Bueno, bani betizena izuzo animatu, eh? Eta esperientziko eskolak eman dira zaitasun bat. Eta nidanari izango nieke ba, animatzeko eta eskola juteko. Handik asko ikasten dala. Eta segi aurrea. Giragatik betirako diruditen. Tras la jubilación, continúa mi interés por aprender. He logrado este objetivo a través del disfrute y de una forma muy diferente a la escuela tradicional. Niri esperientzia eskola bizitzeko gogoa eta gauza egiteko grina eman dit. Beraz, zalantza zaudeten nahi animatzen dizuet etortzea ikustea eskola zer den. Iparrak nora ezaren. Beti egon naiz personen arteko harremanetan interesatuta eta eskola esperientzian naiz ikasle eta irakasleen aldetik sentitu dut errespetua eta gertutasuna eta denoi animatzen dizuet esperientzia probatzea. Maxian barna 50 urte baino gehiago badituzu, ez galdu aukera hau. Gozatuz ikasi egin dezakezu eta inoiz ez da berandu horretarako. Zure denbora librea ondo aprobetxatzeko eta jende berria ezagutzeko momentua da. Ez da inongo titulaziorik behar, ez dago azterketarik, ez da etxeko lanik ere. Psikologia, filosofia, ekonomia, literatura, informatika, memoria, osasuna eta abar landuko dituzu beti ere pertsonaren edukietan jazteko helburuarekin eta gure gizartea hobeto ezagutzeko. Orain, nahi duzuna egiteko garaia iritsi zaizu. Hankak lurrera ekarri ditu tirri barresa latariz. Bazkalostera itzuli eta 10.000 aldiz. Hankak lurrera ekarri ditu tirri barresa latariz.